Orain geltokin gaude hemen ekotopaketak eta ekomerkatua antolatzen dituzte eta Joseanekin gaude momentu honetan. Kaixo, Josean, konta iguzu pixkat nor zaren zu? Kaixo, Josean naiz, Goldarazko biztanlea, Imotze bailaran kokatua dagoen herri txiki bat, hemendik 20 minututara edo, hor Donosti bidean. Eta hori, zesango nizuke, daramatala betidanik abailtzaintzan inguruan jaioak gara, eta, bueno, naiz eta lanbide bezala beste toki batzutan ibili, daramat 10 urte edo hasi ginela hori ez, hori azindarekin eta ganadorekin hortaz proiektu bat egiten eta hortaz bizitzeko aukera izaten. Eta noiz sartu zinen zu ekologikoaren mundu hontan ta nola? Bai, hori, ni sartu nintzen ekologiko munduan, etxean aitak eramaten zuen kudeaketa, ez, gu baserrian ardiak batez ere zituen eta horrela. Eta hori guk gure kabuz hasi ginenean, naiz eta igual metodologia edo eramateko modua eta horrela, gaurko gunean ekologikoan egiten den bezala egiten zuen nire aitak, baina, eman genuen beste salto hori, ez? Zertifikatu hori lortzeko, elikagaiak edo kanpotik ekartzen genituen forrajea edo pensua, ez? Animaliantzako elikatzeko pensua, ekologikoa izatea ere, ez? Eta orduan salto hori eman genuen eta ekologikoan hasi ginen. Eta ekologikoan hasi ginelaiken, lehenbiziko proiektu egin genuen oilategi bat egin genuen. Eta, hasieran, lehenbiziko gainak gaur guain egiten du garai honetan 5 urte, hasi ginela lehenbiziko olio taldearekin. Eta momentu enten 3 olio talde dauzkagu gutxi gora bera 500 bakoitza. Eta, hori da lehenbiziko hasiera eman genuena, bai. Eta eman zen dutenean salto hori ekologikora, ze desberdintasuna zizineten somatzen, bai zuek eta bai bezeroak edo klienteak? Desberdintasuna batez ere gure produktuak hasi ginen salmenta egiten Iruñeko dendetan, ferietan, hurbileko zeatan, ez, salgunetan eta orduan ikusi genuena da rekonozimentu hori, ez? Gure produktuak baliogarritasun gehiago zaukala, rekonozimentu gehiago eta nolabait gaurko egunean hurbileko jangarriak elikatzeko modua eta horrela, horrekin bat egiten dugu, ez? Eta hori batez ere hori sumatu genuen. Orain, parte hartzen duzu ez, etortzen zarete ona geltokira eta konta iguzu pixkat zer egiten duzuen hemen eta gaur ez, ere ekotopaketa hauetan? Bai, ekotopaketa hauen bitartez kontaktuan edo horrela jartzen digute bezeroekin, ez? Eta nolabait gure lana, gure egiteko modua eta horrela hori, ez? Airean jartzen du, ez? Eta rekonozimentu hori esan dugun bezala, hori nolabait ematen dio goi hartzun bat, ez? Olako ekomerkado eta baita ere gaurten ari gara, naiz eta pandemiarekin izan dituen hilabete batzu nahiko kaskarrak eta horrela, baina ari da indarra hartzen, batez ere hilabetero egiten dugun feria, ez, egun honetan ere tokatzen da, larun batean, eta nolabait horrek, maiztasun horrek eta batez ere bezeroekin kontaktu hori ere, hori ematen dizu nolabait indar bat, ez? Eta gero baita ere sortzen dira beste indar edo sinergia batzuk erdera esaten den bezala, zengatik jendea etortzen da eroste da gurera hemen eta zuzenean ere jakiten du nondik heldu zaren, zer egiten duzun, nola egiten duzun. Eta gero gaina ere jendeak egunerokotasunean nahi du jakin non erosi dezaken zure produktuak eta gu beti izateko joan zaitezke auzo honetara, hemen daukagu denda honetan eta horrela, eta orduan egiten duzu hor lan bat, hori ez, lantzen duzuna hurbileko konsumo hori eta bertako produktuen konsumo hori ez, eta horrek ekartzen du noski gure bailaraetan eta gure herrietan eta horrela berreskuratzea nolabait aktibitate hori, ez? Jangarriak sortzeko aktibitate hori, noski. Orduan zuei merezi dizue ekologikoak izateko esfortzuak, gero konpentsatzen dizue? Bai, batez ere zengatik ekologikoan eta horrela da ez bakarrik ongi elekatu nahi duzula, baizik eta da filosofia bat ere, ez? Betetzen du jendeak
beste filosofia batekin eta baita ere ingurumenarekin ardura hartzen du ere, olako produktua konsumitzerakoan, eta baita ere ardura hartzen du bertako aktibidadearekin, ez? Eta gure herrien etorkizunarekin ere, ez? Hor dena nolabait dena lotuta dago, ez? Eta noski hori oso garrantzitsua da, eta batez ere pues ekologikoan bitartez eta horrela diferentziazio hori egiten dugu, ez? Horreko ezten dugunak ekologikoan eta horrela, gure produktuak nolabait salmentako guneetan eta horrela berezitasun indarra horre dauka, ez? Eta gaurko ekotopaketan zer egingo da, zer egingo dute? Gaurreko topaketan gure arrautzakin eta gazta ekologikoarekin egin behar dute hor plater bat, ez? Baserri berriko sokaldariak egin behar du hor plater berezi bat, eta gero dago menu bat, afaria izango da produktu ekologikoekin ere. Eta honek zuei zer suposatzen dizu edo, ze sentsazio da, ez? Ikustea horrela sukaldari batzuk nola zer egiten duten zuen produktuekin? Bai, hori ez, nolabait ematen zaio beste indar bat, ez, gure produktuei, ezagatik sokaldari bat, baserri berreko olako sokaldari batek, hori ja oihartzuna daukana eta indarra, zure produktua erabiltzea bere sokaldean eta horrek ere oihartzuna izatea, noski izan duguna, ez, horrek beti ematen dio gure produktuei beste, ez dakit nolabait, goi mailako indar bat, ez, ematen dio. Ere, ekologikoa ez da bakarrik, ez? Goi maila ere jende normala eta horrela, ez? Egunerokotasunean erabiltzeko produktuak dira. Bai, eguneroko noski baietz, ez? Gero baita ere jendea igual mezuarekin izan behar gara, igual tentu handiagoarekin, zengatik jendeak igual ekologikoa lotzen du garestiagoko elikagaiekin, baina gaurko gunean jendeak zure esan dezakegu asteroko konsumoan eta horrela askotan produktu ekologikoak eta zentzu batekin erosezkio igual osotasunean, asteko osotasunean igual joan gabe merkadu handietara eta askotan konsumitzen dira jangarri superfluak esan dezagun edo zein hor daude bistan eta jendearekiko berpikatzen duzun, eta baina elikagai zentzuzko batean eta bertako konsumoak eta ez du esan nahi, igual asteroko konsumo horretan garestiago izan behar denik. Askotan gastatzen ditugu dirua behar ez den tontakerietan, ez? Eta igual ez hain osasuntsuak diren guretako elikagaietan, eta horrek ere asko esan nahi du, eta gazten handik hasita, ez? Eta txiketara hor, egin behar da ikasi behar da jaten eta ikasi behar da konsumitzen zentzuz, ez? Eta orduan horrekin saihesten da eta jaten duzu esan dezagun osasuntzu eta gero esan duguna, ez? Baita ere beste osotasun bat, ez? Zure konsumitzeko responsabilitate hori ingurumenarekin eta bertako ekonomiarekin eta baia. Adibidez, merkatuetan somatzen duzu pixka bat jende gazteari gehiago kostatzen zaiola produktu hauek erostea? Hurbiltzen dira, jende gaztea hurbiltzen da eta nik esango nuke adin guztietako jendea eta hori, ez? Eta nik uste bizitzen ari garen garai honetan ere jendea ere konturatu da, ostras, hemen sortatzen diren, osasun arazo hauek eta horrela eta horiek ere ikusteko asko handia daukate ze bizimodua daramagun eta ze konsumismoa daramagun eta nola horre guztiak eragiten dugun bizitzako joan etorrian, ez? Eta nik uste jendeak ere pixka bat nik sumatu dut, nik sumatu dut eskaera gehiago konsumitzeko ekologikoan. Eta horrek esan nahi du jendeak kezkatu dela, ez? Eta kezkatzen dela, noski, ingurumenarekin munduak daraman abiadura hori nolabait gelditu beharra zegoen eta guain gauza guztiak berkokatu beharko dira
baina, bueno, reflexio bat egin beharra zegoen, eta nik uste jendea reflexio hori egiten ari dela. Zuentzat onuragarria izan da, bueno, suposatzen dut kalteak ere izango zen dituztela, baina orain momentu honetan konpentsatzen da. Bueno, eske aurreko krisian ere ekologiko konsumoa edo produktu ekologikoen konsumoa mantendu zen, ez? Ez zuen halako gainbera izan beste konsumatzuk alderatuta, ez? Eta guaingoan ere nik esango nuke mantenduko dela konsumo hori eta bueno, eta jendearen hori, kezka hori kontsumitzeko eta elikatzeko hori, esan dugun bezala, jendea horrekin segitzen du, ez, filosofia horrekin. Orduan, nik uste etorkizunera begira ere, gure herrietan eta gure basoetan eta gure bailaretan, nolabait nabarmendu beharra dago gure elikagaia, nabarmendu beharra daude merkatuan eta nabarmendu beharra gaude hurbileko produktua dela. Asko, igual denak ezin dute ekologikoa eskaini, baina behar dugu nolabait hurbileko konsumo hori berreskuratu eta horrekin berreskuratzen dugu hori gure herriak biziri mantentzea ere. Nabaritzen duzu, edo jendeak adibidez nabaritzen du noizen produktu bat ekologikoa eta noiz, ez? Bai, nik asko estimatzen dut entzutea, etortzen zaizkidanean erosketak egitera eta horrela jendeak gutxienez hori adierazten dit, arroltzekin adibidez, eta guk ere egiten dugu hauz gazta ekologikoan, daramago ere 3-4 urte, eta bueno, arreta, esan nahi dut, jendearen harrera oso ona izan dugu, eta bueno, bai, gu pozik gaude alde horretan. Eta ekoizleak geroz eta gehiago daude ere ekologikoan, ala mantentzen da pixkat, jendeari agian kostatzen zaio pausu hori ematea? Bai, pausu hori igual gostatzen nahi da, ez? Igual mantsoago di, baina, bueno, gero eta gehiago, ez? Nik datuak ez dakizkit, baina Naparroan nik uste elikagaien inguruan ekologikoan zepaen bitartez hor datuak beraiek kontrolatzen dituzte gehiago, baina nik uste gaudela jaia 1000 persona hor lanean ekologikoan, ez? Eta ez dakitzen bat eremu ere ekologikoan egiten direnak, ez? Lurrak zaintzen direla ekologikoan, eta horrela. Orduan nik uste etorkizuna hortik dago ere, zengatik beharrezkoa da, eta, bueno, bizitzak erakusten du, ez? Gure gurasok hori esatu, bizitzak erakutsiko dizu, eta bizitzak erakutsiko digu. Nabalen badugu mantendu etorkizuna, eta zaindu gure ingurumena, eta gure ekonomia, eta zerbait egin beharra dago. Eta geltokin antolatzen diren gauza hauek ere, pixka bat demostratzen dute, ez? Hor bide horretatik bazela. Bai, geltokin ematen nahi den funtzionalidade hori, ez? Eta batez ere ekologikoaren inguruko lana hori eta ekomerkado eta horrela gauza guztiak indartu egiten dute, noski baietz, eta da nolabait eskaparate bat, ez? Gure produktuen eta noski baietz oso alde hortatik pozik, ez, eramaten den lanarekin hemendik. Bai. Eta inoiz etorri zen jendea nola animatuko zenuke? Etortzera ekomerkatura edo ekotopaketa batetara? Inoiz ez dena etorri. Inoiz ez dena etorri, hori, nola esango nizuke, klase berri bat hartuko alu bezala, ez? Ez dakit, edozein gauzetara apuntatzen zarenean, zerbait berria, baina inoiz ez dena etorri, hemen hurbileko jendea aurkituko du, hurbileko mezua aurkituko du, eta zuzenean ikusiko du zer egiten den eta nola egiten den. Askotan gure harremana produktuekin eta horrela, askotan ez dakigu nondik sortzen diren, nondik etorri den eta zenbat bidaia egin duen. Eta hemen aurkituko du beste modu bat, egonkorragoa den beste modu bat, gure harremana munduarekin izateko beste modu batean.
Ez dakit ja bukatzeko hori zerbait azpimarratu nahiko zenuken, ala besterik gabe ez, jendea animatu, hona etortzen. Jendea animatu, segi dezala konfiantza hori irabazten, bai jendeak eta bai gu ere. Guk jendearen konfiantza gure ganatzen balen badugu, guk ere indar gehiagorekin eta gogo hobearekin ez, lan egingo du, eta beste batzuk ere animatuko lirateke gehiago, bideo hori hartzeko, ez? Eta azkenean, pues hori, osasuntsua dela, bideo hartzea eta besterik ez. Mila esker, gurekin hitzateagatik, eta primera ondo dira. Mila esker, eta eskerrik asko zuei. Fotopaketa honetara, gizon bezala egiten dugu hilabetero, ekomerkatuen aktivitateen barruan, Iruñeko ekomerkatua, antolatzen dugula, hilero, denengo larun batean. Orduan larun bat honetan izaten duzuek, aukera etortzeko ekomerkatura eta erosteko bertako produktuak eta ekologikoak. Gaurko gauean badaukagu Baserri Berriko txefa, Iñaki Andraz, eta gero ere etorriko da Luken Bigo. Hori, esaten duen bezala, daukagu gure gaurko ekoizleak, direla Josean, ekoia mundokoa, eta Gorka Azpeak. Gero beraiek azalduko digute, beraiek ze ekoiztu duten, nun eta bat eta bat. Daukazue aukera galdetzeko nahi duzuen guztia, orduan aprobetxatu hemen dituzuela hemen hiru maestro hauek. Josean, Hondarazkoa. Hondaraz da herri txiki bat Inguzko baiaran dagoena. Hori da Irurzundik bi espetartea pasa eta berehala dagoen baiara bat. Eta, bueno, ekologikoan, ez, nik aurkeztu tokatzen dut gure produktua, gu jarri nituen oioak, orain dela, garai honetan egiten du 5 urte, hasi ginela lehenbiziko taldearekin, eta jarri nituen oioak, etxean ez genituen oioak, ni betidanik etxean, baserri lanean eta baserriko ingurumenan, jaioak gara, eta denago aitak eramaten zuen ardura eta kanpoan lan egin dugu, hainbat tokitan eta horrela, ez? Baina iritsi zen garai bat, nik gogoan nuen etxean zerbait egiteko eta baserriko lanetaz bizitzeko. Eta, gure lehenbiziko proiektua hortan hasi zen, ez? Nire emaztea Karmelerekin, pentsatu genuen naiz eta gure lan modua eta gure gurasoak eta horrela gaurko gunean ekologikoan eskatzen diren hainbat neurri berdin lan egiten zuten, baina salto hori eman beharra ginauken elikagai hortik, ez? Batez ere erosten dugun forrajea, erosten dugun pentsuak, elikatzeko animaliak, ekologikoak, zertifikatuak eta pentsatu genuen hori, behar genuela etorkizunerako hori, ez? Nolabait, balor añadido hori, ez? Indar hori ematea gure produktuei. Eta hortik hasi ginen, lehenbiziko proiektua izan duzen oilategia, eta gero hortan asentatu gineleken, hasi ginen hauntzarekin, hauntzesnekiak eta gazta eta jogurrak egin. Eta hor talde batekin, eta hor baita ere da gure lan munduan ere askotan da ikastaro bat, beti ikasten konbertsara, hasiera toki guztietan bezala ikasi behar duzu. Eta, gaurko gunean pozik gaude, asentatuta gaude, eta esan dezakegu, bizi garela baserriko laneaz, eta alde honetatik oso pozik gaude. Eta hori, arrotzekin oioak jarri genituen, eta orain ditugu, 3 oio talde, eta ongi oso harrera ona dauka merkatuan, eta dena salbarten ez da elkarrizketan aipatzen dieten hori demanda mantendu da edo igo egin da, ez, garai honetan, bizi garen garai honetan, eta hori. Eta gero beste alde batetik gazta, ez, gazta egiten dugu, hauntzaren gazta ere bai, ekologikoan, eta hor bai, beste bai falta dela pixka bat, feriak eta herriko feriak eta horrela galdu dugu pixka bat indarra hori edo salmenta neurri hori, zuzeneko salmenta hori, ez?
Eta zuzeneko salmenta hori oso garrantzitsua da baserritarron dako edo hortik bizi garen dako, zekatik salmenta zuzena horretan prezioa azkenean behar duzu, eguneko 30 bat edo salmenta horretan ateratzen diozu produktuari, diru aldetik izan nahi du. Eta hori beharrezkoa dugu, eta gero baita ere aipatu nahi nuke, ja txapa bukatzeko, hori, feriak oso garrantzitsua dela, erakutsi behar dugula feriak segurtasun neurrikoak pandemiaren inguruko edo osasun inguru hortan seguruak direla, eta baita ere eskatu behar dugu gure bai udaleko arduradunei edo gure politikoei eta horrela, jendeak hori ikusi dezan, feriak seguruak direla eta ferian erosia daitezkela produktuak sanoa eta zuzenekoak. Eta hori oso beharrezkoa dugula, batez ere gure herrietan mantentzeko eta gure herrietan herriak aurrera egiteko eta etorkizuna egiteko denon artean. Eta hori azpimarratu nahiko nuke, eta besterik ez, eta gaur disfrutatu gure produktuetaz. Thank you.